Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Asteak aurrera jarraitzen du, gaurkoan osteguna dugu, uztailak 27. Arratsaldeon Ainhoa eta ongi etorri zuri ere. Eskerrik asko Larraitz. Zer moduz asteburua iristeko gogoekin? Bai, gelditzen da gutxiago, zuek baita. Bai, noski bai, ez gainera asteburu honetan atortxu jaialdia daukagu eta gainera gauri enteratu gara, lakuntza aldera jende desente gerturatu dela eta pentsatzen dut asteburu aldera gehiago, ezta? Bai, eta gainera eguraldi ona egingo duela ematen du. Garrantzitsua. Bai, bestela denak lokatzez betekoa gara. Bueno, zer dugu gaurko elkarrizketan? Gaur Julen Linazasoro etorri da, Berriozarreko udalekuen koordinatzailea eta udalekuei buruz hitz egingo du. Gainera uste dut bisitak izan behar ditugula, abuztu aldera. Bai. Udalekuetan hor ume pile bat daude, undi gora, eta uste dut Xaloa bisitatzeko aukera izan behar dutela. Bai, hori izango da, haien ekintzetako bat Xaloa ikustea nola lan egiten dugun. Zerbait ezberdina horrela, udalekuetan egiteko. Oso ongi da. Beti bezala has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1789 urtean, Frantziako Luis XVI erregeak Parisera bidaiatu zuen eta 3 koloretako bandera onartu zuen. Urdinak eta gorriak Pariseko armarria adierazten dute eta zuria monarkia. 1940an, Bugs Bunny marrazki bizidun ospetsuak bere debuta egin zuen Wild Hair izeneko pelikulan agertuz. Egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario Navarra egunkaria. Lerroburu nagusia kauxe dio gaurkoan, Nafarroako 5.352 alargunek uztaila bukaeran 2017ko lanbide arteko gutxieneko soldataren zati bat jasoko dute. Pentsiodunek bataz beste 357 euro kobratuko dituzte 6 hilabetetan. Bukatzeko foru gobernuak horrela 8%aren igoera eginen du. Horixe lerroburu nagusiari dagokionez, gaurko argazkiko protagonista egunkari guztietan bezala Mariano Rajoy dugu, Espainiako presidentea. Politikan nago, ez ditut kontuak eramaten. Adierazpen batzuk dituzte lerroburu nagusi horretan, Rajoyek esan du Barcenasen paperak faltsuak direla eta berak ez zituela soldatak ben kobratu. Eta hortxe ikusi dezakegu Mariano Rajoy deklaratzen dagoen irudia. Hala ere, pantaila baten atzetik atera behar izan zituzten argazkiak inork ezin izan zuelako barrura sartu. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, Nafarroan 2 filmatze egonen dira datozen egunotan, eta bukatzeko aerogeneradoreak eginen dituen enpresa bat jarriko dute Lekunberrin. Rajoy protagonista Diario de Noticias egunkarian ere, hauxe dio lerroburuak, Rajoyek harrotasunez agertu du peperekiko ezjakintasuna. Gürtel kasuko lekuko bezala deklaratu du eta kontabilitatean inolako ardurarik ez zuela esan du. Hortxe ikusi dezakegu ere bere argazkia. Gaurko argazkiko protagonista bestelako kontu bat dugu, ezkaba memoria berreskuratzen, botilen hilerria egokitzen hasi dira ezkabamendian eta horren erakusle den argazkia dugu gaurkoan erdialdean. Beste 3 albiste nabarmenduko ditugu, batetik gaur hasiko da atortxurik jendetsuena lakuntzan, Adrián Baies eta Sergio Fernández atletismo mundialera joanen dira eta bukatzeko Elizondon erasotutako gazteak hobera egin du. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin. Lerroburuan Rajoy gaurkoan ere, Rajoy harroputza agertu da politikan eta diruari dagokionez ez jakina. Egunduko privilegioz beteta deklaratu du, Rajoyek kontuen inguruko ez jakintasuna adierazi zuen eta politikan soilik aritzen zela aipatu du.
Bestalde, kontu gehiago gaurko Gara egunkariko azalean, giltzek egan egin dute berriz ere Baionako jaietan, elkarrizketa bat ere badugu gaurkoan azalaren beko aldean, Txemi Etxebarria banda zuzendariari elkarrizketa egin diote, eta hauxe diote bere adierazpenek bandak ezinbestekoak dira aberastasun kulturalerako. Eta bukatzeko, Kataluniako parlamentua prest dago deskonexiorako. Espainiako presidentea Berri egunkarian ere protagonista nagusi, argazki handi batez lagunduta hauxe dio lerroburuak ez du Pepen ustelkeriarik ikusi inoiz. Gürtel auzian lekuko gisa deklaratu du Mariano Rajoy Espainiako presidenteak Auzitegi Nazionalean. Lerroburu txikiago batean Kataluniako kontuak erreferendumaren legeari bidea ireki dio Kataluniak arau aldaketa bat onartu du parlamentuak presaz erabakitzeko trantsiziorako legeak. Eta beko aldean Baionako bestak ditugu protagonista, bestari ateak zabalik, bertxori gabe aurten ere, Agur jaunak kantatuta, hasi dituzte bestak Baionan. Irekiera alternatiboan errefuxiatuei eman diete lekua. Goazen gaurko agenda ezagutzera. Gaur eta igandera arte musika festivala egonen da Lakuntzan, Atortxu Rock, 84 musika talde ezberdinekin. Gaur ere uztailak 27, Ultima Esperientzia musika taldearen kontzertua egonen da Iruñeako Zaldi Txuriaren txokoan arratsaldeko 8:00. Gaur ere El Jovencito Frankenstein pelikula eskainiko da Baluarteko terrazan, sarrera 6 euro. Abuztuaren 18 arte, astelehenetik ostiralera, 9 arte bestetan emakumeen papera aztertzen duen erakusketa egonen da, Nire tokian jarri izenekoa. Abuztuak 31 arte, udako zinema ziklo batez disfrutatzeko aukera izanen da, Golem Yamaguchi zinemetan, sarrera 5 euro. Abuztuaren 18 arte, Sanferminetako kartelen lehiaketan parte hartu izan duten 24 kartel ikusteko aukera izanen da, Kondestable jauregian. Iraiak 3 arte, Iruñeako baluarteak ezagutzeko bisita gidatuak eginen dira, egunero arratsaldeko 6:30. Sarrerak 450 euro balio dute, baina 10 urte baino gutxiagoko umeentzako dohainiko sarrera da. Ostiralera arte Iruñako Duguna dantza taldearen lehendabiziko ekitaldiak birgogoratzen duen erakusketa egonen da Kondestablean. Jarrai dezagun aste honetako eta aurrengo asteko agenda ikusten. Ostiralean, uztailak 28, euskarazko pelikula eskainiko da Burlatako kulturetxean, doako sarrera. Abuztuaren 30 arte, Eugiko Arma lantegi zarra ezagutzeko bisita gidatuak eskaintzen dira. Ordutegia, asteazken guztiak 11:00 eta igande guztiak 10:30. Aldez aurretik erreserbatu behar da eta doako sarrera dauka. Asteartean, abuztuaren 1, Burlatako udaletxeak Girgillagoko astronomia behatokia bisitatzeko ateraldia antolatu du. Sarrera 5 euro. Iruña herriko udaletxetako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Uztailak 27 dugu gaurkoan ostegune, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruña herrian. Iruñarekin hasteko 6. gaueko argazki lehiaketa deitu du udalak eta lanak aurkezteko epea irailaren 30ean amaituko da. Pertsona bakoitzak gehienez ere 3 argazki aurkeztu ahalko ditu, argitaratu gabeak, teknika librean eta orbanaren tamaina gehienez ere 28x28 zentimetrokoa izango da. Kontu gehiago Iruña aldean Gaztediaren etxeak 11 plan eskainiko dituen programa berri bat abiatuko du abuztuan, doako 26 jarduera ezberdinekin. Saioetan gai ugari landuko dira besteak beste hip-hopa, saltsa kamisetak kustomizatzea, shampoo eta kakao naturalak, antzerkia, autoestimua eta lepokoak nola egin. Eta Iruñeko udalak 280.000 eurorekin 58 proiektu lagunduko ditu, gizartearekin zerikusia duten helburuak dituztenak dira guztiak.
Harresia dantzan jaialdirako sarrerak dagoeneko salgai daude, iluntzeko 9:30 hasiko dira jarduera guztiak. Eta bukatzeko Duguna dantza taldearen erakusketa ikusteko azken eguna ostiralean izanen da, Kondestable Jauregian dago erakusketa hori, Miguel Bergasa eta Ponten Milugar erakusketekin batera. Ostegunero egiten dugun moduan, joan gaitezen lehenengo Uharte aldera. Deialdia izanen da udalaren beharrak direla eta administrari ofizialak aldi baterako kontratatzeko, zerrenda osatzeko eskaera baten bidez. Eta 2017ko Anaitasunaren jaien hasierako suziria botako duen pertsona edo taldearen aukera egiteko herri bozkaketa eginen da, bozkaketa uztailaren 17tik 31 eginen da. Eta haurreskolei dagokionez ekainak 26tik aurrera irekita egongo da preskripzio epea hurrengo kurtsoari begira. Uharte alde batera utzita joan gaitezen Xulapaingo bailara aldera. Uda honetan ludoteka zerbitzua egonen da uztailaren 17tik irailaren 5 bitartean. Eta joan gaitezen Elortzibarra aldera. Boibengo autobus zerbitzua izanen da jaietara joateko uda honetan, larunbata honetan Lieden eta Garesera joateko aukera egonen da eta hurrengo herriak Lizarra, Agoitz eta Tafaia izanen dira. Bestalde euskara ikasteko diru laguntzak ere banatuko dituzte Elortzibarreko udalean. Eta bukatzeko joan gaitezen Oltza Zende aldera. Zinema kalean Izkoen izanen da uztailak 27, osteguna gaur bertan gaueko 10etan. Eta zinema kalean ere Asiainen izanen dute abuztuak 3, ostegunarekin gaueko 10etan. Ostegunero bezala Nafarroako Parlamentura joanen gara politikari ezberdinekin hitz egitera, gaurkoan Jokin Kastilla Geroa baitik eta Bakartxo Ruiz CH Bildutik izanen ditugu urteko balorazio bat egiteko. Azken urte honetan egin dugun jarduera politikoak zeozer markatu izan baldin badu, inoiz Nafarroak izan dituen aurrekonturik sozialenak edo gizarteari begira gehien inbertitzen dutenak izan dira. Zein ahaztu dezakegu 2015-16ko abenduan onartu genituen aurrekontuek 56% gizarte politikei ematen ziela. Horren adibide, horren erantzun badira bai murrizketan lehen eratzeak, hezkuntza departamentuan murrizketa garrantzitsu eta handiak nola lehen eratu izan diren aurreko egoerara eta are gehiago maila hobea eskainiz ere, baina bai eta eskubide eta bizikidetza arloari begira nola onartu diren errenta bermatuaren legea, bai eta etxebizitza arloan ekintzak egiteko legea. Ezin ahaztu dezakegu, nola ez LGTBI kolektiboaren eskubideen legeak eta garrantzitsu baino garrantzitsuagoa euskararen legearen aldatzea bertan eremu mistoan 54 udalerrik sartu ahal izateko eta euskararen erabilera eskubideak gutxinaka Nafar gizarte osoan berdintzen joateko. Horiek izan dira, zertzela da lodi batez, azken urtean jardun izan dugun jarduera politikoaren zati handi bat, ez osoa, baina gutxienez bai birudikorren. Bueno, ikasturte honetan hainbat aurrera pausu eman dira, zalantzari gabe, azteko arlo sozioekonomikoan, zerbitzu publikoen indartzeari begira, esate baterako nik azpimarratuko nuke ospitaletako sukaldeen publifikazioa, aspalditik zetorren aldarrikapen bat, akordio programatikoan ere jasotzen genuena, eta nik uste horrek markatu duela, aldaketaren baitan importantea den aldaketa bat. Bestetik, hainbat lege importante onartu ditugu, azkenekoa kurso amaitzear zegoela LGTB pertsonen aldeko eskubideak bermatzeko legea, diskriminazioari aurre egiteko legea, eta nik uste horrek ere benetan aldaketa esanguratsua markatzen duela. Eta bestetik pertsona guztien eskubideak bermatzeari begira,
Euskararen legean aldaketa esanguratsu bat ere eman da. Esana dugu, ez dela guk nahiko genukeen aldaketa osoa, baina egia da 43 udalerri eremu mistora pasatu izanak aldatzen duela nolabait egun arte genukan mapa, eta horrek ere bertako biztanleei aukera handiagoak emango dizkiela hizkuntza eskubideen inguruan. Berriro diot, ez da nahikoa, nik uste hemendik aurrera fokatu beharko genukela gure indarra, ia lortzen dugun beste batzuk ere honetara etortzea, Euskararen legea benetan aldatzea eta hizkuntza eskubideak benetan bermatuko dituen lege bat egitera, baina nik uste aldaketa honek argi erakutsi duena da egungo Baskoentzaren legea gainditua dagoela, mugek gainezka egiten dutela eta aldaketa horrek azken batean onura batzuk bai ekarriko dituela. Eta bestetik nik ere ikasturte honi dagozkion aurrera pausuen artean azpimarratuko nuke, biktima guztien aitortzan egindako bidea. Gogoratu behar da, otsailean egin zela, Estaduko indar polizialen edo eskuin muturreko taldeek eragindako biktimei omenaldi bat eskaini zitzaiela, lehenengo aldiz, Nafarroako instituzioen aldetik, eta horrek ere nolabait nahi dugun eta behar dugun aldaketaren bidean urrats inportantea suposatuko duela. Eta, denak ez dira aurrera pausoak izan, gure ustez, eta ikasturte amaiera honetan bereziki kezkaz ikusi dugu abiadura handiko trenaren inguruan Nafar gobernuak eta gero abaik hartutako jarrera. Eta uda hontan ere ikasturte arteko tarte hau nola baliatzen ari diren, eta horre Manu Ayerdi konseilaria nola baliatzen ari den uda, Espainiako sustapen ministroarekin epe batzuk aurreratzeko, lan batzuk aurreratzeko, eta benetan kezkaz ikusten ari gara gai hori. Azken batean, Estadutik eta Madrildik erabakitzen dena baldin bada Nafar gobernuak onartuko duena, jakin gabe benetan eta ongi eztabaidatu gabe sozialki eta politikoki Nafarroak dituen beharrak arlo honetan, nolako trena behar dugun eta benetan helburua izan beharko lukeena, azken batean hemendik behar ditugun arlo sozial eta arlo ekonomikoan ditugun beharrak ongi aztertu eta denen artean eztabaida hori irekiz saiatzea, nolabait konsensuatutako jarrera bat eramaten Madrilera, eta ez Madrildik hona ekartzen Espainiako gobernuak eta Alderdi Popularrak planteatzen digun, ezta? Erronkei begira, ziurrenik planteamendu oso bat eginez eta legegintzaldi planteamendu oso bat eginez datorren urteko edo datorren ikasturteko erronka garrantzitsu bat izango da fiskalitateari begiratzen jarraitzea. Berriro ere erreforma fiskal edo balizko erreforma fiskal bat izatekotan lan serio bat egitea, analisi sakona egitea eta oreka puntua non dagoen ikusita saiatzea 2018 urterako berriro ere beste zergen bermoldaketa bat egitea, beste reforma fiskal bat egitea, eta diodana oreka puntu bat bilatzeko. Eta erronka baino garrantzitsuagoa izango da, eta gainera nire ustez parlamentu honetako lehentasuna izan behar duena badela Madrilekin, Estatu Espainiarrarekin hitzarmen ekonomikoa behingoz finkatzea eta 5 urtekoaren oinarrizko urte hori finkatzea. Denbora daramagu 2015-etik urte hori finkatu gabe, Nafarroari izugarrizko atzerapen ekonomikoa dakarkio behin eta berriro luzatzen ibiltzea Nafarroak Madridi ematen dion ekarpena, eta nola ez horrek erronka baino beharra izan behar du, behar izan garrantzitsua. Jarritu beharko genuke ere begiratzen oraintxe bertan parlamentuan irekita ditugun gaiek zer nolako erantzuna izango duten. Aipatzen ari naiz, bai Nafarroako kutxaren batzordea, bai eta Ultzamako biometanizazio plantaren ikerketa batzordea ezin daztu oraindik irekita daudela, eta horiek ondorioak, emaitzak eta gizarteari erantzunak behar dituela, eta gutxienez gure aldetik lehentasuna izango da ere horiekin lehen ekitea,
eta horien emaitzak eta ondorioak ezagutzea eta ikertzea gizarteari ezagutzara emateko. Bueno, ikasturte hau biziki importante izango da, azken batean legegintzaldi honetako 3. ikasturteari ekingo diogulako eta ja legegintzaldiaren ondarretan egongo garelako zalantzari gabe. Beraz, ematen ditugun aurrera pausu horiek markatuko dute nolabait legegintzaldiaren amaieran. Guk esan bezala gure kezken artean badago abiadura handiko trenarekin zer gertatuko den eta irailean gure erronketako bat hori ere izango da. Nolabait eztabaida sozial hori piztea, eragile sozialekin, aldaketaren barneko eragile politikoekin eta benetan Madrilek planteatzen duen horri alternatiba bat eraikitzeko gai garen hori da. Irailetik aurrera erronka nagusienetako bat. Bestetik, iraila eta abendu bitartean beste erronka potolo bat daukagu eta da ia benetan fiskalitatean eta aurrekontuetan urrats nabarmenak ematen ditugun. Erreforma fiskala egin genuen 2015ean, orain beste aldaketa batzuk sartzea ezinbestekoa da, elkarteen zergan esate baterako, askoz ere justoagoa izan dadin, progresiboagoa izan dadin eta hori ere horrek ere markatuko du izango ditugun diru sarrerak aurrekontuak egiteko momentuan. Aurrekontu hauek ere iazko ildoari jarraiki espansiboagoak izan beharko luketelako behar sozialei erantzuteko. Eta azkenik, aurten 2017an foru hobetzearen 35. urte hurrena betetzen da eta hori aintzat hartuta ezinbestekoa iruditzen zaigu, eta hori da EH Bildutik ere sustatu nahiko duguna, da benetan Nafarroako estatusaren inguruko eztabaida sozial eta politiko bat piztea. Horretarako baditugu tresna batzuk, baditugu bide batzuk martxan, esate baterako parte hartze demokratikorako lege bat lantzen hasiko gara irailetik aurrera eta ikusteko dago burujabetzaren bidean ere eman ditzakegun urratsak. Eta astero egiten dugun moduan ikus dezagun zenolako azalpenak ematen dizkiguten gaurkoan politikariek gai librean. Azken egunetan nazioarteko prentsan ikusi izan dugu, bai Frantziakoan, bai Alemaniakoan eta bai Erresuma Batukoan ere nola goraipatu izan duten Nafarroan, Iruñean zehazki bortizkeria, genero bortizkeriaren edo indarkeria matxistaren aurkako kanpainaren arrakasta nolakoa izan den. Horren jatorria nazkagarria eta zeharo deitoragarria izan arren, hau da, San Ferminak aprobetxatu izana urte luzez indarkeria matxista bat era ezkutuan jarduteko, nola azken urteotan eta Iruñako eta Nafarroako jendartearen ekimenez eta guztion partaidetzaz nola lortu den horrelako arazo bat bisibilizatzea, baina bereziki nola lortu den horrelako arazo bat ekiditea. Kanpaina enbidiagarria, kanpaina zeharo eraginkorra eta orain nazioarte mailan ere aitortu izan digutena. Azken urte honetan, Iruñean, iaz ez gertatu ez bezala, ez dugu izan garrantziazko edo entzute gehiegizko eraso sexistarik. Gogoratu nahi dut ere nola iazko kasu Sevillako bortxatzaileen kasu hori nola oraindik irekita dagoen eta eskatu nahiko nuke justiziak egin dezala egin behar duen guztia ahalik eta gehien horrelakoak berriro ez errepikatzeko, baina bereziki aipatzea eta eskertzea Nafar gizartea nola egon den, nola Gazteluko plaza bete egin zen indarkeria sexistari ez esateko. Pasaden astean, UPNek eskatu zuen parlamentuan irekita dagoen ikerketa batzorde bat etetea. Zuzen, Ultzamako udalak biogaz plantaren inguruan egindako kudeaketaren ingurukoa. Guk esan behar duguna da horren aurrean eta fiskaltzak egia da,
deliturik ez dagoela esan du, eta beraz kasuari auziari ez dio biderik eman, baina horren aurrean, EH Bildutik esaten duguna da, inoiz baino beharrezkoagoa dela ikertzea benetan kudeaketa horretan gertatutako irregulartasunak. Azken batean kontuan hartu behar dugu, Comptos Ganberak ateraketako txostenean, esaten duela UPNek udala gobernatzen zuenean, planta horren kudeaketa egiteko esleipen bat zuzenean eman zitzaiola enpresa pribatu bati, era berean Comptos Ganberak esaten du enpresa pribatu horrek kontzeptu berberarengatik, inbertsio berberarengatik bi aldiz subentzio berbera jaso zuela Nafar gobernuaren aldetik, eta beraz hor irregulartasun batzuk agerikoak direla. Fiskaltzak ere bere autoan argi esaten du irregulartasun horiek egon zirela, nahiz eta delitu penalik esan zeman. Eta horrek zer esan nahi du, azken batean UPNek eskatzen duenean parlamentuan ireki berri daukagun ikerketa batzorde hori iztea, nahi duela debekatu, nahi duela saihestu, nahi diola ukatu Nafar jendarteari benetan ezagutzeko eskubidea. Ezagutzeko eskubidea benetan irregulartasun horiek zeintzuk izan ziren, kudeaketa horretan nola den posible udalak zuzenean esleitzea kontratu bat enpresa pribatu bati, jakinda gainera lagunkeria eta bezerokeria ariketa bat izan zela, eta nola den posible enpresa pribatu batek kontu berberarengatik diru laguntza berdin jaso izana Nafar gobernuaren aldetik. Beraz, irregulartasun horiek egon ziren, UPNek ezin ditu alfonbra azpian bere miseriak estali, eta guk oso garbi daukagu ikerketa batzorde horrek aurrera egin behar duela. Politika kontuak alde batera utzita joan gaitezen eguraldiarekin. Gaurkoan uztailak 27 hodeiekin hasi da eguna orokorrean Nafarroa osoan, baina arratsaldean gutxituz joango dira. Ipar osagaiko haize ahula ibiliko da tarte biziekin eta temperaturak berdintsu mantenduko dira. Iruñaldean ere zerua oskarbi geldituz joango da eta iparrerantz joko duen haize ahul bizia ibiliko da, 30 eta 15 gradu arteko balioa utziz. Baztanen hodeiak desagertzen joango dira eta tarteka bizi izango den ipar haize ahula ibiliko da. Temperaturari dagokionez, 24 graduko maximak eta 13 graduko minimak emango dira. Bihar Iruñaldean goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, baina egun aurrera egin ahala giro oskarbia izango da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, iparraldetik finkatuko dena eta temperatura maksimoak asko igoko dira. Baztanen bihar, lainoa eta lanbroa agertuko dira ere lehenengo orduetan. Arratsaldean zerua hodei gutxirekin geldituko da, nahiz eta egunaren bukaeran berriro ere agertuko diren. Haize aldakorra eta ahula ibiliko da, tarteka bizi, iparralderantz joko duena eta ez da temperatura aldaketa handirik emango. Eta magazinaren lehenengo zati alde batera utzita, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu, gaurkoan udako elkarrizketa oso aproposa, ezta? Hori da, Julen Linazasoro etorriko da, eta bera da Berriozarreko udalekuen koordinatzailea, eta orduan zer egiten duten eta abar aurkeztuko du. Oso, Berriozarren gainera, uste dut ume pila bat, ez, egoten direla udalekuetan. Bai, egun da zerbait asko, bai. Oso, umeek ere zerbait egin behar dute gurasoek lan egiten duten bitartean, ez da? Hainbeste denbora libre, bai. Oso, ikusiko dugu elkarrizketa. Ikusiko dugu, bai.